Politikaz geunden eta iritsi da unea. Iritsi dira gure herri eta hirietako jaiak. Orain da unea gozatzeko, eta munduari hemen jaiak kontu serioa direla erakusteko. Izan ere, beti dago planen bat. Ordua gora bera, denok gara ongi etorriak. Jatorria gora bera. Primeran pasatuko dugu, adina gora bera. Orain da unea berriro harremanetan jartzeko. Aspaldiko! Orain da unea ahotsa galdu arte dantzatzeko eta abesteko. Orain da unea batzen gaituena, banatzen gaituena baino garrantzitsuagoa dela ospatzeko. Orain da unea elkarrekin eraikitzeko guztientzat librea eta segurua den toki bat. Bereizkeria, indarkeria eta jazarpena kanpo utziko dituen tokia. Orain da unea inoizko jairik onenak bizitzeko. EITB, gizarte transformazioan ekinean.